Zure ama eta zure izeko, Soteroren arabadia, zelan gorde duten euren aiken historia? Dana, ondo gordeta. Neuke ontxe urte batzuk, garbazariz egitzi behar izen zan, inbotateko, justo ni loiena bengelan, antxe haukonzan gordeta. Nun, hau gordeta dana, eta urten gendurien, igual izango dia marrute edo, honek dokumentu denak lortu zen. Bai, baina ez da bakarrik dokumentuan segita, goguen ukida. Goguen, hori beti, gure, ezke gero gauza pasetan, haitik egil, gero, gura mama, asko, nia mama ez dutela ben, niko gehi urte dokin nabazen nien hilko zan. Da beti jokatzaren gure etxonduen kartetan, briskan. Da orden etorten ziren, karlista familizakuek, nazionalistak, da gure txien jokatzaren kartetan. Politikan segule bezan egin behar, baina euskera bai, kartetan erderaz ez abien itenarek. Naiz da erderi euskeri zigortut egon, txaurri nekiak kartetan. Da ezien, partidu danotako handarak egiten ziona, kartetan. Eta ondo dut zen, baina gero gabien, hausoko egine beti eitabien berba politika. Eta zure ama eta zure izeko, urtero joeten izen diez eskabamendira, horra San Cristobalera, estaminak dira. Urtero. Itxi izan nien libre, ara ezin zinkien duen, gutxu gara bera izango zen, año 80, 80, bai. 80 edo berandu. Eta urtero joen direz. Eta leheneko urtietan, ganera kontrolak. Eurek, historia egiten, hainbeste liburu eta hainbeste historia da bizaiten, da dokumentuek eurek ez da ikusi honek, gaur artien hona dokumentu ez da beurte. Eta eurek dekien inite, hemen beharretzen da liburuen, 17 años, 17 años kartzel da, emuntziena Pamplona, fuga hostien. Baina lehenengo kondeni izan zen, 30 años y no sé meses, da cadena perpetua. Prisión perpetua. La cadena perpetua. Total, como eta marrute, zein cadena perpetua. Eta baina zure ama eta zure izeko ez bakarrik eure gordo izik da, zue eta zure arrebari ere transmitidu indotzue. Gu segidu iten dugu, harapute.